Kaixo, zertan ari zara? Kaixo, pintzelak eta margoak prestatzen. Herrian egingo den margolan erakusketan parte hartzeko. Ni ez naiz animatuko. Ara? Ez zaite zer bururatuko, larritu egingo naiz. Nola egiten duzuzuk ideiak izateko eta gauza politak sortzeko? Askotan hitz egin du hontaz txantxibiri. Begira, margoak hartu. Gogoa jarri eta plast! Barrutik beti ateratzen da edertasuna. Horrela da. Ja. Ja, ez zaitut oso konbentzituta ikusten. Baina ni banoa, joan beharra daukat. Dena dela, hor badituzu nire margoak, nahi bauzu hartu, saltxeatu, esperimentatu, bai. Ni oso gustora joango nintzateke zurekin erakusketara, baina zuk lasai pentsatu. Bale? Bueno, agur. Aio. Espazioa joate dienak, kohete baten. Astronotako berde eta begi badaukiana. Eta gero espazio txiki badaukia, eta baita iteuea jutegi hortik planeta batetik bestia bizitzea. Baina gero berriz Jupiterrea jutegi. Berez Jupiterren bizike. Gauz batzu berdeek daukea txapela bat arnaz hartzeuela. Bai daude espazialak juteiena da lekuz juteie. Eta rakete tapoi bat gauza batzuk hemen belarria jartzen dutena eta gero aitu egiten dute, zezaten duten bestek. Astronauta beste planetaren bizitzea. Bakit, hortaz. Animatuko ote naiz. Agian saiatuko banintz. Baina, zer ote da? Oso gauza arrara gaude hemen. Zer txantxi, zer zabiltza? Bakarrizketan, zu bakarrik? Ez, hementxe, Arantxa herrira joan da margotzera, eta animatuko ote naizen galdetuz, baina... Eta hemen, bere margoen artean nenbilela, begira zer topatu dudan. Zer da? Ez dakit, oso arraroa da. Bai? Hau izar mapa bada, eta zeruan izarren irudiak ulertzeko balio du. Bakoitzak bere izena dauka. Eta ozar-izar gauean, denak ikusi daitezke. Zara gogoratzen, zirt eta zart ibiltzen diranean izarrak? Hori da ozar-izar gaua. Hoi dia izarrusoak. Ozar-izarra. Bai. Izarrusoak. Laster izango da gainera. Bai. Begira. Hemen dau bat, eta hemen bestia. Eta begira hau. Handia. Gizakia, betidanik saiatu da zerua ulertzen. Urteetan zehar, behatokiak eraiki izan dira. Horrela, izarren, planeten, ilargiaren eta eguzkiaren mugimenduak jarraitu ahal izan dira. Gizakiok, gaueko zeruaren mugimendua ere ikasi dugu, eta jakin badakigu aldatu egiten dela. Gau batetik bestera, oso gutxi, baina asko urtaro batetik bestera. Zerua, desberdin ikusten da lurreko toki bakoitzetik, eta toki bakoitzetik ikus daitekeena desberdina da urtero bakoitzean. Aintzinako, gizakiek zeruen sailkapena egin zuten. Izarrak konstelaziotan bildu zituzten,
bakoitzaren inguruan istorio bat sortuz. Guztira, 98 konstelazio daude. Hemen, iparrerantz begiratuz, udazkeneko konstelazio borealak ikusten ditugu. Eta iparreko hemisferiotik ere, hegoalderako ikusmira udan. Orain, udazkenean, greziarrek izena jarri zioten konstelazio erdiei baino gehiagori. Baina ez hauei, ezin zutelako hain hegoaldera behatu. Hau da udazkeneko hegoalderako ikusmira, hegoaldeko hemisferiotik behatuta. Hauek izen berriagoak, garaikideagoak dituzte. Lur planetaren errotazio egidurak izarren itxurazko gaueko mugimendua sortzen du, eta lur planetan dauden tokiaren arabera izar zehatz batzuk ikusten ditugu. Gauak motzak edo luzeak dira, lur planeta bere orbitarekiko inklinaturik dagoelako. Hori da urtaroen zergatia. Urtaro bakoitzean ikusten ditugun izarrak aldatu egiten dira. Lur planeta eguzkiaren inguruan bira egiten ari baita. Iparpoloaren gainean dago, Polaris, izar polarra. Hartz nagusiak Polarisen norabidean dauden bi izar ditu. Zerua mugitzen dela dirudien arren, Polaris ez da mugitzen. Dena delakoa dela urtaroa. Lur planetaren errotazio egidurak sortutako ilusio bat da. Ze, denbora pasa? Begira, txantxibiri jolas berri bat asmatu du. Keragarria da. Eta ni jolastu naiteke? Noski, azaldu egingo dizut. Mapa bat topatu dugu. Izar mapa. Mapa astronomikoa omen da. Eta begirari ginela gauza oso bitxia gertatu da. Harrigarria den gauza bat topatu dut. Eta zer da hain bitxia eta hain harrigarria den hori? Nere gorputzean bila hasi eta marrazki horiek nere gorputzen dauzkadala konturatu naiz. Bai, eta ez bat bakarrik, bat baino gehiago gainera. Ta nik ere nere gorputzekoa bilatu nahi ditut gero. Ostras, egia da? Konstelazioak dira horiek. Begira, zuk daukazun hori, Orion konstelazioa da. Orion? Antxon, jolastu nahi duzuzuk ere? Noski, kuriositatea piztu dira zue. Konstelazioak azalean. Geixe nauzo batetik, bibizi nazreena. Eta zergatik horti? Edalako altuena. Eta da hirugarren etxe altuena behira. Diria. Eta izar osorik ikusi duzu inoiz? Bai. Eta zer egin duzu izar osoa ikusterakoan? Niri beti martxa gutxa. Niri be, fuen. Ni ikusi nagoen egun bat itzen zauela izar bat jotazta. Guk igual gaue baten zazpi segidan. Ni eta Beñatei. Gure etxetik gehiago. Gehiago ikusten dira, ikusten dira gehiago zure etxetik. Goizan nagolako. Eta lau urren aramaikakoa. Nau bajoni. Ni gutxi ez. Nik izar osoren bat. Nik izar oso bat ez bada agertzen, ez. Izar oso bat agertzen bada desio bat eskatzeko bestela ez. Nik ez dut ikusi. Nik izar oso bat ikusten bado eskatut nagoen behin. Lau kotxe, baina ez dena gidatzeko. Tekarri zuten, eta bero, ez egun batez, honan mate erraioak ireko bat. Telegidatu, baina dauketa apurtuta ja. Nik urtetzen abalkoira, daukot bi batzutan alde batetara eta bestera eta ikusten dut ilargia eta izar asko. Nik egun baten joan nintzen nire tabernara eta ikusi nagoen jarri bat lurrera jausten.
Bai, eta ni joan nintzen zubila gara, larun bat eta igandian pasatzen gau bat. Eta ikusten hauen gauan, derrepente, izar bat olan, eta eman zuztan kerestun sustu ba. Baina, nik eskatu nagoen deseo bat. Ni be. Eta nire aita eta nire amazoi ezenian oporretan oraindik ez ginenian jaio ikusi zabien zuzko bola bat pasatzen nola. Kaletik eta etxetik. Eta izarrusorik ikusi dezu inoiz? Bai, ni bai. Ni gabonetan eta... Eta izarra egoera osoa ikusten duzuenean, zer egiten dezu? Ba, ni eskatu pari bat. Ui, hemen zaudete! Iepa! Zuen bilanen bilen! Bai. Parkekoa astera doa? Bazatozte margotzera? Ostras! Denborarekin ahaztuta nengoen. Gorputzaren mapa ezkutuarekin ari ginen eta... Gorputzaren mapa ezkutua? Zer da hori oso misteriotsua ematen du? Bueno, oso misteriotsua ez da, baina oso polita bai. Eta gainean txantxibirik asmatu du. Benetan Bai. txantxi! Bai. Eta zer da, detektiben jolas bat? Ez, askoz ere politagoa oraindik. Bai. Baina orain joateko gogoak kendu zait, margotzeko gogoak. Guazen, berandutu egingo zaigu eta bidean kontatuko dizugu. Bale. Guazen. Ondo. Bai, guazen. Ta txantxibirizu, isil-isilik zaude? Bidean kontatuko didazu? Edo azkenean hemen geratzea erabaki duzu? Bai, hemen geratuko naiz. Zoazte zuek, ondo pasa. Bai, Bale, guagoaz. bale ba. Gero arte. Agur! Kaixo, kaixo! Kaixo, Txantzibiri! How are you? Edo Irlandan esaten dutenak, konezatatu! Maitia! Ez dakizu ze poza daukadan hemen zaudelako. Lagun guztiei esan diet, Irlandatik itzuli zarela. Bai, baina goizatoz? Bai, besteak parkean gelditu dira margotzen, eta ni... Zuzer? Zuzer? Izeba, oso gustora aritu naiz margotzen. Bai, beldurrik gabe, gozatzen, oso gustora. Bai, baina bizkotxoa egitera nentorren, baina ikusten du dagoeneko egin dezula. Bai, bizkotxoa egina dago. Badakin niri txarra aterako litzaidakela, baina bueno, berdin da. Baina, sukaldean aditu nahi dezu? Beste gauza bat egingo dugu. Bai, zer? Behar dugu kamisetak, barazkiak, apio, zagarra... Apioa? Bai. Opari bat egingo dugu zure lagunarentzat. Lagunentzat, Izeba, lagunentzat! Bai, lagunentzat, nire euskera ahaztu zait. Bai, oh my god. Lehenengo gauza da espazioa prestatu. Bai, dena txukunduko dugu. Bai, baina you don't have to get dirty. Ez ikintzeko, mantala. Bai, mantala behar duzu. Izeba, eta txanoa badaukazu? Bai, of course, txanoa badaukat. Oso profesionala. Jarri. Oso da. Hemen daukazu. Opari bat egingo diogu zure lagunei. Honekin, apioarekin? Bai, honekin, we are in the kitchen. Eta begira, zerbilleta bat margotuko dugu. Nik poltsa bat nahi dut. Bai, bale, ondo. Hasiko dugu? Hasiko gara, Izeba. Hasiko gara. We'll start, bai. Ikus dezagun, gaurko proposamena. Ikusten duzuenez, material guztia prest dago. Ea zer dan behar dezuna. Oihalak, etxean dauden gauza asko erabili daitezke. Gaurko egunean, Izeba Txupik ahozapi batzuk aukeratu ditu. Labana eta mozteko taula.
Labanarekin kontu izan. Frutak, barazkiak, hostoak, naturan topatu daitezkeen gauza asko eta asko. Hau da, eskulan hau egiteko, nahi adina gauza erabili daiteke. Pintzelak, margoak, oialetan margotzeko margoak erabili behar dira. Pintzela garbitzeko ontzi baturarekin, frutek eta barazkiek duten ura lehortzeko papera edo oial bat, eta ontzi ezberdinak gure koloreen nasketak egiteko. Eskulan berri batekin hasten garenean kolore gutxikin ibiltzea gomendatzen du izeba txupik. Kasu honetan, txantxibirirekin froga ezberdinak egiten ari da. Gorria eta horia, laranja, horia eta urdina, berdea. Ikusten duzuenez, pote bat dago urez beteta. Koloreak garbi mantendu behar dira. Horretarako, kolorea aldatu nahi duzuenean, pintzela garbitzeko uretan sartu, eta beste kolore batean sartu aurretik, pintzela lehortzea gomendatzen du izebak. Oialak margotzeko, izeba txupik barazkiak eta frutak aukeratu ditu. Esan bezala, mozteko erabili ezazu zure tamainako labana edota laguntza eskatu. Ondoren, fruituen ura lehortzeko papera edo oiala bat erabili. Jakin behar duzu, kolore guztiak ederrak direla bere izaera garbia, gardena eta bere vibrazioa gordetzen duten bitartean. Helburua saiatzea da, esperimentuak egin eta gustura egotea. Horregatik, izeba txupik ahozapietan margotu aurretik, frogak egiten ibili da txantxibirirekin, teknika ere ongi ikasiz. Margoa ongi zabaldu eta kantitatea ere kalkulatu. Buelta eman eta fuerte zapaldu. Guau! Emaitza polita da benetan. Ui, pozik jarriko dira beste txantxaria koparia jasotzean. Eskerrak izeba txupi itzuli den. Jo, izeba, ze polita geratu den. Eta marrazkiarekin bezala gertatu zait. Hasi naizela estanpatzen, gozatu, beldurri gabe eta begira ze polita geratu den. Bai. Braulio, kapa zarda dauka, eta nik uste horrelako estanpazioak egin genizakela. Braulio, zenbat denbora Braulio ikusi gabe? Non dabil? Antxe, larrean egongo da, beti bezala. Zer iruditzen zaizu barazkiak sobratu zaizkigunak ere ematen badizkiogu? Bai, ideia ona. Guazen ba, guazen. Guazen? Jo, azkenean urduri jarri naiz, Bai. Zuek? Ni hasieran. Bai. Ez nekin zer egin. Pixkanaka. Koloreekin, arkatzarekin. Baina gero... Politxetera da. Bai, oso mi pasadu. Lasaitu naiz da aurrea. Kaixo, txantxibiri iritsi geha. Ui? Ez dago? Baina begira marrazki badago bertan. Hau polita. Buah! Aspaldian ikusi dudan marrazkirik politena. Baina konturatu zarete? Txantxibirik izenpetu du. Bai. Bere gorputzaren izar mapa da. Nola zuten izena, Antxon? Konstelazioak. Bai, hori. Izugarria da. Ara! Benetan gustatu zaizuela? Bai! Pila bat! Ni oso pozik geratu naiz egia esan. Arantxa, arrazoi zenuen. Ui? Oraingoan, entretenituta ibili naiz, jolasean, lasai, gustura, esfortzurik egin gabe. Eta azkenean, plast! Atera egin da. Hoixe? Eta ondo atera gainera. Zorionak! Txantxibiri! Ema mostekoa. Ze, ederki! Zorionak! Ondo. Oso polita. Txantxibiri! Ondo, txantxibiri! Ze polita! Gustatu zaizue? Zoragarria da!
Bai. Zerun. Bai. Goran. Gu batzutan ikuste dugu gure etxetik, terazatik. Etxeko balkoitik. Nik atalejutik. Nik balkoiatik. Batzutan borobie, bestetan erdie. Batzutan platanoa bezala. Batzutan erdia, beste batzutan osoa, eta beste batzutan horrela janda bezala, txikia bezala. Erdia. Baina txikia ikusten da, pizkat ikusten da. Ilarra ikustea mezketatik bai. Manta, hementxe, linternak, hementxe, mapa. Kaixo, Arantxa! Kaixo, bikote! Zer, dena prest? Bai, nik uste ja dena prest dudala. Eta zuek prestatu dituzue zuen gauzak. Azkenean iritsi da eguna, Hau gogoa dudana. Niri manta falta zait. Eta linternarentzat badaezpadako pilatxo batzuk. Eta ze bide hartuko dugu? Basokoa? Bai, baina lasai, txantxibiri, lasai, begira. Oso linterna onak ditugu, Tori. Eta pilak ere baditugu, lasai. Gainera, gertu Feliparen baserria dago. Eta Braulio gertu dagoen bitartean, ez zaigu ezer ere gertatuko. Aizu, eta gainera, iluntasuna beharrezkoa da izarrak ikusteko. Ze hiriko neon argi horiekin ezinezkoa da izarrak ikustea. Leku hori perfektua da, izar guztiak ondo ikusi ahal izateko. Tori manta. Oizte goxo. Bai, ozar izar gaua. Hau bai gau magikoa. Ederra, ezta? Zeru honi begira, zer sentitzen duzu, Nik lasaitasuna. Hitzak esateko gogoa joan egiten zait. Badakizue, izar mapa zer den entzun dugu, baina izar mapa ezagutzeko egin behar dena zera da. Gauetan, burua altxa, zerua begiratu eta hortxe denbora pasa. Horrela, konstelazioak ezagunak egingo zaizkigu, eta haiei izena jartzea oso erraza egingo zaigu. Capella, Algol, Perseo, Pleiades... Epa! Hombre, kaixo Antxon, zure zai geunden! Bai, lagun batzuekin kantatzen egon naiz da berandutu entzait. Bueno, lasai, gara izatoz, Bueno, bokata janez ilunabarra ikusiko dugu, eta gero goxo etzan eta izarren zaigiratuko gara. Goxo, niko txakiak egarri ditut zaingaden bitartean jateko. Seguro txokolatia ere hor sartu duzula. Eta li! Baina nola galdu behar nuen bagau magikoa, bai, nire txantxariak. Desiorik eskatu alduzue. Ai, ama, nik ez dut desiorik pentsatu. Baina lasai, txantxi, han denbora izango dugu horretarako. Noski. Eta Juana Josepa, nola egiten zenun desioak eskatzeko, nez gogoratzen? Begira, orain kontatuko dizuet, lasai. Ternua eta Labradoritako peninsulako inuiten historioa kontatzen duenaren arabera, entzun ondo, desio bat eskatzeko lehenengo lurrean etzan behar dugu. Bale. Ai, kontuz! Orain, arnasa, sakon eta lasai hartu. Eta irriparre bat margotu aurpegian. Horrela,
orain, zuen bihotzari kaixo esan, eta entzun esan behar dizuena. Entzun ondo. Eta desioa etortzen zaizuenean, arnasa berriro ere lasai hartu. Eta bota desioa, baina nitzik egin gabe. Bai, orduan, lasai egon ze, izarrek zuen desioa hartuko dute, eta beraiek arduratuko dira forma emateaz. Ondo? Eta zuri desioak bete zaizkizu? Ai, begira, txantxibiri, behin eskatu nuen artista bat izan nahi nuela. Eta beste behin lagun berri asko ezagutu nahi nituela. Eta? Hain justu, berri bat dudala. Zer? Esan. Ez, gero esango dizuet. Ai, hain pozik nau. Esan. Ez, gero kontatuko dizuet. Braulio aurrean egotea nahi dut, eta oraintxe bertan egongo gara berekin, ez da? Bai. Bale? Hori bai. Guazen ba? Guazen! Igual ikusi jarri, Igual ikusi eta esploratu pixka eta... Ilargia joteie. Ilargia ikusi. Joten dienezen iangira, ego bestela iangira juten bazien. Eiten pausoke ibintzen diene santok eiten dute. Airen, baina hondik ez txiki. Ibiltzen die airen espazion da, juten die beste aldea eta beste aldea eta beste aldea. Beste planeta batzuta jun, eta behidatu eta aiden txilipugudikin da gauzekin. Aprobetxatu, hango den, gauzek eta hileko eta... Bai, kiston direzan, horrela, iargiak grabatzen aiziela horrela. Bandera jartzea diguala hankazartu zion ba. Ai! Eta gero txiri bueltak egiten zituen dugula, buf. Eta gero paf, txikituz intzun bere leku eta juhu erantzuen. Jo, bai gustora egon garela Bart. Zerua politxa zegoen, dana izarrez beterik. Begiak itxi eta oraindik ikus dezaket. Bai, eta zenbat izaruzo ikusi genitun norzizt eta zazte. Han egingo genuke lo gauero gustora, hango isiltasuna, eta belarru saia, eta ontzaren kantuak, eta izarren argia, eta Braulioren konpainia edarra. Eta ni, desioak eskatzen dituen bitartean, hainbeste erlajatu nintzen, iaia lo geratu nintzela. Desio esan duzu! Aizu, Juana Josepa, eta zu notizia berri horrekin pozik zinen, eta azkenean ez zen egun ezer kontatu? Bai, oso berri ona daukat. Zer? Nire desioa bete da. Hemenik aurrera lanbide berri bat eukiko dut. Bai? Ze lanbide? Irratsaioko esataria izango naiz. Bai, ondo! Zaiona! Oso pozik nago, bai. Gainera, irratsaioan, jendeak deituko du, bere ideiak eta nahiak kontatuko dizkidate, beren zalantza galdetuko dizkidate, eta ni hortxe ongo naiz, hauek entzun, eta aldudan enean, beren zalantzak argitzeko. Datorren astean hasiko naiz. Eta nola izango da saioaren izena? Ui da berena! Juana Josepa, trompeta, burua eta bihotza,